Grabatzen ari garen unean gaueko 10:23 diren honetan, jarraitu egingo dugu Roberto Olaberen Realeko pasearen inguruan hizketan, eta Naief Ager da hurrengoa, utzita etorri da aurten, baina sekulako denboraldia egiten ari da, oraindik ere ezin dira, balorazioak erabat atera, baina nik esango nuke denboraldi oso ona egiten ari dela, Realeko atzealdean liderra da, sekulako erabaki hortasuna dauka baloien gana joaterakoan, horrez gain beti aurrelarien oso gainean dagoen jokalari horietakoa da, eta Robin Lenormanen ordez etorri da, eta Robin Lenormanen utxunea ez nabaritzea ekarri du Agerdek, eta hori gauza handia da inongo zalantzari gabe. Horri Oskarson, Olaberi badakigu, aurrelari eta fitxaketa gazteak proiekzio handikoak beti gustatu izan zaizkiola, eta horri Oskarson horietako bada. Orain artean ez da asko jokatzen ari, Imanol Mikel Oiartzabalen aldeko apustua egiten ari da punta horretan, egia da pare bat norgehiagoketan edo biak batera jarri dituela, Mikel egal batera botata eta horri Oskarson aurrealdean, baina ikusten da, doai handiak dituen aurrelaria dela, areaz kanpo oso ongi ikusten du jokoa, beti oso ongi ikusten du baita ere zelaierdiak noiz behar duen laguntza apur bat gehiago jeisteko edo baloia non jaso eta gero ze mugimendu egin, area barruan ere zorrotz ibili da ipini dizkioten erdiraketetan, eta iruditzen zait aurrelari hau oso aurrelari goleatzailea izango dela, eta esango nuke momentuz behintzat, ez da asko jokatzen ari, esan dugu, betetzen ari dela. Momotxo, hau ere, gazte horietako bat, 18 urte besterik ez zituela fitxatu zuen Roberto Olabek, eta ia esan Realean ez du bat ere arrakastarik izan frantziarrak, lehengo urtean udan, neguko merkatuan nizara saldu zuten, eta benetan oso gazte etorri zen Realera, ikusten zen Realean doaiak bazituela, hau da, gorputza sartzean eta berari baloiak entzea oso zaila zela, egal batean kokatzen zuen beti Imanolek, baina esango nuke bere abiadura hori eta ez zuela gehiegi aprobetxatzen, normala da askotan 18 urtetxorekin hiri ez ezagun batera joaten zara, talde berri bat, eta hasieran behintzat askori kosta egiten zaie, eta Momotxoren oztopoetako bat horixe izan zen, ez? Kosta egin zitzaiola egokitzea, eta nik esango nuke gehiago espero zela, ez dut jarriko frakaso bat izan zela, baina bai gehiago espero zela, jokalari honen gandik inongo zalantzari gabe. Amari Traore, orain lotailu gurutzatua utzi duen jokalaria, ez dut uste Realak beste urte bete berrituko dionik, hori ez dakigu, oraindik ere Realak ipini baitu, Roberto Olabek demoraldi amaierara arte bederen bere lanekin jarraituko duela, Amari Traoreri aurten amaitzen zaio denboraldia, beste baterako aukera uste dut ere baduela, baina fitxatu zuenean hegaleko jokalari fina ikusi genuen, batez ere baloiarekin eta Realaren jokora ongi egokitu zen jokalaria batetik, gero erasoan eta erdirak eta arriskutsuak ipintzen zituena, erasokorra, atzealdean ere sendoa, nahiko atzelari osatua ikusi genuen jada esperientziarekin, iritsi zen Baliarra Donostiara, hori ere kontuan izan behar da, eta bere inguruan jarriko dut ongi baino hobeto egiten ari dela, egin zuen denboraldia ona izan zen, eta gero orain lotailu gurutzatua utxia du, egia da lehen urtearen amaieran hor kostazitzaiola dezente, orain gainera Jon Mikel Aranburuk esango nuke erabat jan egin diola postua, oso maila honean ari baita Venezuelarra, baina ikusi beharko da, ea Amari Traorea itzultzen denean, postu horri burrukatzeko gai ote den. Javi López Alabesetik,
fitxatu Realak Kieran Tierneyren ordez, Kieran Tierney joan den urtean utzita egon zen Eskoziarra. Eta beno, Javi Lopezen inguruan esango nuke oraindik ere hau ere gaztea dela. Alabesen naiz eta denbora dezentez ezagutzen dugun, oraindik ere jokalari gaztea da, Tenerifearra pixkanaka taldera egokitzen ari da, baina nik esango nuke orokorrean bersio nahiko ona ematen ari dela, baina oraindik ere ez duela bere benetako potentzial hori edo ateratzeko gaitasunik izan, behar bada gero ahoa isilduko didate, baina nik horrela ikusten dut behintzat. Hegalean jokalari erasokorra da, aurrelariarekin eta estaldurak ongi egiten dituena, konexio ona dauka, aurrelariarekin gero horre areatik hurbil, behar bada atzealdean beste askori bezala baloi luzeetan eta asko kostatzen zaio oraindik ere hortan asko hauka hobetzeko, baina nik uste horretan hobetzen badu Realean ezkerregal horretan behintzat jokalari garrantzitsua izateko aukera baduela. Eta nik esango nuke momentuz betetzen ari dela. Martin Odegaard, honi edo hau, zer esan honetaz. Kopako finala ez zuen jokatzerik izan, hori krudela izan zen, inongo zalantzari gabe beretzat, eta Realarentzat are gehiago. Baina egin zuen denboraldian txundituta utzi zituen Anoetako zale guztiak. Partidaz partida erakustaldi joan zen. Gero denboraldi amaieran COVID-aren ostean ikusi genuen nola Villarrealen aurka izotza ipini zioten partidako 75 edo minutu jokatu ostean, eta hala ere jokatu egin zuen, ez oso ongi egonda ere, konpromezu ikeragarria erakutsi zuen, nik uste bera ere beste urte bat geratuko zitekeela, baina Florentinok ez zuen horixe erabaki. Florentino jada lehendabiziko urtean itzuli egin zuen Real Madridera eta gero neguan gainera Arsenalera saldu zuten, baina benetan Martin Odegaardek txundituta ditu. Zelai erdian zuen gaitasun hori, zuloak bilatzeko, jokalariei izkin egiteko, zuen jaurtik eta dena erasoko arlo guztiak maneiatzen zituen oso ongi, bere fitxaketa ere nahiko kritikatua izan zen hasiera batean, oso gaztea zen, 21 urterekin edo 20 urterekin, 20 urte besterik ez zituela fitxatu zuen Realak, baina esan dugun bezala denak txundituta maiteminduta utzi zituen Martin Odegaardek, eta Realaren arrakastan jokalari izarretako bat, inongo zalantzari gabe. Nacho Monreal ezkerregalean jokalari veterano bat behartzela eta fitxatu zuen Olabek, hau ere 2019 urtean izan zen, eta esango nuke denboraldi onak egin zituela. Esperientzia duen jokalaria, Arsenalen, Malagan, Osasunan besteak beste ibilitakoa, erakusten zuen esperientzia, gainera bere lehen partidan gola egin zuen, eta bai, Realaren zat oso jokalari garrantzitsua izan zen, eta esango nuke, ongi baino hobeto berezuela bere lana. Cristian Portugues, kopako finaleko beste izarretako bat. Eta honek ere, honen fitxaketa nik uste nahiko sonatua izan zela, nahiko goiz gainera hasi ziren bere inguruan hizketan, eta hor Realean eskuina alde horretan erasoan kokatu zuen Imanolek, eta hasieratik esango nuke errendimendu oso ona eman zuela, abiadurarekin, presioan eta garra handiarekin, baina gero pixkanaka postua galtzen joan zenean bere errendimendua ere jaisten joan zen, eta ondorioz Realak lehenik eta behin utzita eraman zuen Getafera, eta gero Gironak fitxatu zuen berriz ere, eta begira, aurten txapeldunen liga jokatzen ari da Portu Gironarekin. Nik esango nuke, ongi baino hobeto egin zuela honek ere besteak beste. Rafinha, hau neguan utzita ekarritako jokalari bat izan zen, lesio ugari eta tarteko, eta zigilu polita utzi zuen Donostian. Bagenekien magia handiko jokalaria zela Rafinha,
Bartzelonan sekulako arrakasta izan zuen, gero Parisera joan zen, Parisen behar bada ez zuen hainbestekoa izan, eta Realera etorri zenean egon zen hilabete horietan, egia esan, zaleak gustura utzi zituen, batez ere bere kalitatearekin, zelai erdian baloi aurrerak ateratzeko gaitasun handia zuen, jokoaren ikuspegi ona, eta hori izan zen Realean bere gakoetako bat, eta nik esan nuke, bete zuela bere lana, etzen denbora luzez egon, eta bete zuen bere lana. Javi Galan, beste fitxaketa horietako bat, non neguan maiatzera arte etorri zen, eta gaur egun gainera Atletico Madrilen diardu, bertatik etorri zen utzita, eta Simeoneren plantillan garrantzi handia hartzen ari den jokalaria Javi Galan, Extremadurarra. Realean ezkerregal horretan lekua nabarmen eta ezinbestean egin zuen jokalaria haienen lesioa zela tarteko, eta benetan oso ongi bete zuen. Oso ongi, barkatu ez Tierniren lesioa zela tarteko, egia, Tiernik hautsi egin baitzen, Tierni, eta hor benetan ezkerregalean etzen behar bada Tierni bezain defendatzaile ona, baina erasoan barnekaldera sartzeko egaletika nola egiten zuen lasterka eta ikusten zitzaion, eta aurretik ere ikusten zen Javi Galan zenolako jokalaria zen, baina benetan Realean ere zigilu polita utzi zuena, eta nik esango nuke ongi baino hobeto egin zuela honek ere. Sandro Ramirez, hau frakasoa izan zen. Ez zuen gol bakar bat ere sartu. Egin zen triangular batean bai, Alaves eta beste talde frantses batekin, orain naiz gogoratzen, hor gola sartu zuen penaltiz, baina geroztikan partidak etorri sartuko du bihar, baina ez zen inoiz Sandroren golik iritsi Realean, egia esan ilusioa piztu zen fitxaketa honekin Bartzelonan eta errendimendu ona emanda zetorrelako, Evertonen baita ere, eta berez jokalari ona da, gola baduena erasoan, baina saiatzen zen, baina askotan burua izaten da garrantzitsuena, eta nik uste mentalki azkenean saturatu egin zela edo Realean, eta ondorioz hurrengo denboraldian ez zuen Realean jarraitu. Sergio Gómez, nik esango nuke momentuz, ongi baino hobeto egiten ari dela. Aurten fitxatu du Realak, jokalari oso polivalentean, niri gehiena egia esan barnekaldetik gustatu zait, hor iruditzen zait jokoaren gidaritza eta ongi eramaten duela, horrez gain erasora iristeko ere gaitasuna badu, eta bigarren lerro horretatikan iristen denean, askotan aurkariek eta espero ez dutenean sartzen da Sergio Gómez, eta benetan fitxaketa oso beharrezkoa Realarentzat, oso ona, momentuz ongi ari da jokatzen, baina oraindik ere denboraldia geratzen da. Alexander Sorloz, ongi baino hobeto egin zuela jarriko du, eta hemen argudiatuko dut zergatik. Gaur egun Atletico Madrilen diardu, joan den urtean Villarreala joan zen, 2 urtez aurretik Realean egon zen, eta iruditzen zait, behar bada Olaveren akats nagusietako bat, Sorloz ez fitxatu izana zela, izan dela, baina kontutan hartu behar da baita ere behar bada berak ez zuela nahi. Berak ez zuen nahi, behar bada, Villarrealen beste proiektu bat ikusiko zuen, honek ere agintzen du askotan, eta Alexander Sorlozek demoraldi onak egin zituen Realean. Egia da, lehendabiziko demoraldian kostazitzaiola ez, askok esaten zuten, hain aurrelari altua eta ez dik gol bakar bat ere sartzen bai, alakoak gertatzen dira, beti aurrelariak ezin du fin egon, baina nik esango nuke hortikan aurrera, Realaren aurrealdean oso jokalari garrantzitsua bilakatu zen, ez baitzen aurrelari petoa bakarrik baizik, eta areaz kanpo baloia jaisteko erraztasun handia zuen, abiadurarekin ere aurkariak kanporatzekoa ere, zango luze horiekin benetan meritua, eta gaur egun Atletico Madrilen diardu, eta ongi hasi zen, baina orain badirudi nahiko bolada eskas bat bizitzen ari dela. Luka Susic, hau ere, esango dut, ongi baino hobeto egiten ari dela. Etzen titular moduan hasi, denboraldi hasieran, Susic, baina azken 2 partidetan, azken 3 partidetan erakutsi du zenbateko desberdintasunak markatzen dituen zelai horretan, eta Martin Zubimendi eta Brais Mendezekin batera, behar bada ligako
zelai erdigik onenetako bat osatzen dutela, horretan ez daukat inongo zalantzarik. Lehengoan, jan egin zuten, Casadok eta Pedrik osatu zuten Euskarri bikoitza Bartzelonaren aurka anoetan, Atletico Madrilen aurka ere sekulako gola egin zuen, egia da partida batzuetan nahiko desagertuta ibili dela eta behar bada jokoan inplikazio gehiago ere eskatzen zitzaiola, ez jokalari altua da indartsua, baina hau aro bat betetzera dator eta horrela jarraitu ezkero iruditzen zait Realean denbora gutxi iraungo duela. Oso gaztea da, oraindik ere 22 urte besterik ez ditu, baina iruditzen zait jokalari hau zelai erdian nagusietako bat izango dela. Teo Hernández, honena esango nuke frakasoa izan zela. Baita ere, Alavesen aritu zen, Real Madridek fitxatu zuen eta iruditzen zait ilusio handia piztu zuela. Sekulako hankak dituen jokalaria da, erasoan ere inplikazio handia duena, baina Realean ez zuen asmatu. Defentsan orainik ere oso kamutz zebilen, erasoan ere ez dakit hankak edo izango ziren kostazitzaion dezente, eta gaur egun begira nola dabilen Milanen sekulako bi denboraldi egin ditu, eta aurtengoan ere bide horretan doa, Real Madrid irabazi zioten aurrekoan, eta egia esan gaur egun munduko ezkerregaleko jokalaririk onenetako badela, horretan ez dago zalantzarik. Kieran Tierney, honek esango nuke ongi baino beto egin zuela. Mina hartu zuen momentu batean, joan den urtean utzita ekarri zuten Arsenaletik, baina egal horretan anoetako zaleak eta bere jarrera humilagatik ere ikuste errekonozitu zuela hori ere zalegoak, horrez gain erasoan eta atzealdean erakusten zuen esperientzia asko eman zion Realari eta benetan jokalari garrantzitsua izan zen inongo zalantzari gabe. Honen bestez, amaitu dugu tier lista, fitxaketa honena Silva, sekulako denboraldiak egin dituztenak Bryce, Merino, Kubo, Isaac, Agerde eta Odegaard, ongi baino hobeto egin dutenak Remiro, Amari Traoré, Monreal, Portu, Javi Galan, Sergio Gómez, Sorloz, Sušić eta Tierney, bete dutenak Diego Rico, Ryan, Robert Navarro, Xeraldo Becker, Orri Oskarson, Javi López eta Rafinha, gehixeago espero zena Zaharian eta Momotxo eta frakasoak izan direnak Andres Silva, Modibo Sañan, Umar Sadik, Carlos Fernández, Álvaro Odriozola, Sandro Ramírez eta Teo Hernández. Nik uste gutxi gora bera horrela ikusten dut kontua, eta oraingoa zen azken balorazio bat egitera. Olabe inongo zalantzari gabe Realaren proiektuaren arkitekto nagusia izan da. Egia da, momentu oso zail batean eta delikatu batean iritsi zela, Eusebioren eta Lorenen garai ilun horietatik edo, baina berehala altxa zuen errauts horietatik Reala eta geroztik gora besterik ez du egin taldeak, jokalari askorentzat Reala proiektu erakargarria izatea ere ekarri du Olaberen kudeaketak, eta egia esan gazteen eta veteranoen eta nahasketa hori oso ongi egin du, eta bestalde zubietaz ezin da ahaztu, bera izan da, Arrobiaren kudeatzailea baita ere orain artean, eta bertatik atera dira besteak beste Igor Zubeldia, Martin Zubimendi, Álvaro Odriozola ere bertatik atera zen, Barrenetxea, hainbat jokalari non oso errendimendu ona eman duten Realean eta ematen ari diren oraindik ere. Hauxe beraz esan beharrekoa, hurrengoan gehiago izango duzue, eta non izan agur.